Ni Arrateatza naz. Ni Unaz Irazabal naz. Eta ni Amaia Flotaga naz. Eta dara gara? Eta 300 gara, 1950ko. Ikastola sarrean, egoten zan zelai handi bet, eta han egoten zin nagusi jolasten. Da gu dituketan jagun nola zelai txikitsu bet, eta arri txikerrakaz, da albo baten ezize, ardizek, bestean oioak, da nibilten ginen jolasten. Basati modu bet. Gero baloiak justen jagun taier batera, han bi joan behar. Txakurre egoten zan. Txakurre egoten zan, zen hau histori zen. Dano batera jolasten. Gero errekabi eguazan, bat aurrean da beste hartzean. Da nibilten ginen dikiak eta presak eta egiten da, ubideak eta... Etorkizuneko ingenierua. Hori da. Inkia eta horretan alkaldura itxite, harriekaz. Harriek iziren arizko harriak. Harrek igurtzi eta areatara. Eta ordu hor direten areatara. Taka. Hori izan gure jolaza. Eta gero? Da gero, bebai egiten asko, batez behi, ikastolan helburu beti zena elkarri laguntze asko, ez da? Orduen, niak horretanaz, 4. 5. maila guzti ikastola barri etorri aurretik, nagusi joaten ginen jolastorduen, ume txikerrak zainduten. Bai. Marianek eta Belen egoan orduan, beragaz, zeneraldi bat hartzen zuten, eta gu ume txikitzu zainduten. Da gero ikastola barri etorri ginenean, ja, ume txiki zaindu barik beste lan bat emozkoen. Ja, san ikastola handie, eta orduen jantoki eukigen dunez, ipinte euskuen 11-etatik 11-eta arte, platerak eta edalontzik ipinte maietan. Gara, etorten zin amak zaintzen uniek, eta ipinte biezan, baskarik eta eureko bat egizan, baina edalontzik eta platerak guk ipinten gendu zen. Eta opari moduan, emotezkoen ez da gogoratzen zela maia, olako bokadio txikitxue, patata frigidu ikaz barruen. Bai, aposi. Oin janari ekologikoa, patata frigidu edalantzako. Ikastola sarrean, jolastorduko 11-etakoa. Hori bekoetakoa dira, mortadela baten saltzen zerukien. Mortadelako bokadioa. Bueno, gozoak. Eta pastak. Pasta. Berlero. Zenbat pasta. Los peseta gazkuten egiten da, hirulo pasta duzko izan. Bai, hori no zean pein, ez beti. Astelenetan paga sobre Hori da. Ikastola barrira etorri ginenean, gimnasio bidetu. Ikastola zarrean, esan egon gimnasio hori. Eta horretanaz, eten genuen gimnasia, herriko frontoian, parkeko frontoian. Eta motezkoe gogoratzen zari Javi Barrabase. Erlegotan egiten korrikaren guztien. Da gero Javi goan zaten ez dakit beste eren batek, zile ikastola barrien manuk emozkune gimnasia. Baina orduen... Nok eta manuk. Jartzen zana, hogei buelta danokan. Tipo serioa, bizarraz, buelta. Eta bere jarrite. Eta bera pesarrite, beste buelta. Astean bat edo egiten genuen bakarrik baina. Zelako gimnasia, Zelako gimnasia egiten genuen bera. Holan gauzu. Hori zen. Irakasle gazteak, abertzaleak, euskaltzaleak, inplikatuek, oso belaunaldi ona. Eta gero, erabiltzen genuen materiala bezaioka. Ez zelako helburuek, garai hartarako oso onak. Eta oso hezkuntza aurrerako, ja. Garai hartarako bai. Lan zen genuen, lana, lehenengo sektorea, eta baserri bat. Baserri batera. Egia da. Edo, bigarren sektore eta tolzak. Oso praktikoa izaten zen dana. Euskera oso ondo. Gana. Arben abestizek eta... Orkestra. Eginen dut abesti bat. Saxofoia eta... Tromboiak aldiz, ez du arazorik, sol, do, sol, do. Ona! Euskara bizi